Ara, bitu, hau da getaiko abiz batza. Hemen da, batxo falta dira, jo beste gehizore bada hemen. Oan hemen ikusten agertzen diena baino. Eta zure gaur eguneko saletasunetariko bat hori da, kantatzea. Bai, bai. Eta koru bat nahikoa ez, eta bi korutan zabiltza. Getarin eta Zarautzen. Bai, aldetenean bitan. Bueno, hori ez da egit, kantu saletasuna den, ala bizioa den. Balike bizio bizkatza zatia. Jo asko gustatzen zat, Eta nola demontre konpontzen zara bietan kantatzeko? Bueno, entzaizuak egun desberdinetan zaten ditugu. Adibidez, hautzan ostegunetan da men ostiraletan. Neguan gutxi jotortzen naiz. Neguan gehiago kostatzen zat, egual ditxarrekin da autobus hartu, tone autorri eta jatza autobusia gunda. Eta bizka kostaiten zat, edabiare bak surtia gora dihoaz da... Eta nondi etorkizu zuri kantu saletasun hori? Ba, ez dakit, betitatik, betidanek. Gaztetan entzun da daukat, Getarin, kuadrillak taberna ibiltzen zirela kantuan. Bai, ondo gaine. Hemen koruan badabe, hondikan kuadrillakoak abesten duenak. Baina gotek gitxio abesten dagoan, tabernetan. Musika jartzen duea, tope eta hitzikan ezin da, gotek gitxio kantatzen da, hori ala da. Ezautu ezagun zuzendaria? Bai, hausen da, Jacinto Izasti, gure zuzendaria. Jacinto, lehenengo eta behin eskerrak eman erdizkizut, Euskal Telebistaren izenean, entzegua 2 ordu horreatu duzuelako guaitik. Beraz, eskerri beroenak. Ez du eskerri. Koru eske atendi dutu eta guztuan nire. Eta nik dara iman bioskot eskerrak. Zer moduzko abeslaria da Itziar? Bueno, tartekoa. Hemen ez du sobresaliteko, hortxe gabiltzen danok, baina ondo konpontzea. Zer mazarete guztira? 45 eta hortxe nego gehoan. Topian, Ikusten dut gehienak helduak direla? Bai. Gazterik ez aldatorra? Ez du. Gustaitzakoe kantatzea, baina oingo musika moderno horiek eta koroko ambiente hau eta galtzen nahi da. Zergaitik, behar bada Elisako kantua direlako gehienak edo? Nik uste Elisetik etortze zala leno, atzetik, tiplia zala, amste novenak eta amste kantu eta amste funtzio zatezat da. Nik uste hortik etorko zala. Gambietin da dela, zer demora. Oan Elisa gutxi tortzea. Gue moko edaikuak. Itziarrek sarritan egiten aldu piper? Bai. Bueno, piperra baki, zadezo. Abre, edadian aurrediko eta saltzan bizira. Markatu, Leloa. Nei pixka gehiago zatia. Ezatek jardun diot, emakumietan sarrena ni naiz. Amen. Gizasumietan egongo da, ni baino batu bi urte gehiago, baino emakumietan sarrena ni naiz. Ditxa da mengabela, Bai. Laste edemozko ez pasako baino. Aldeuna eiten nahi geha, gaztiak goiz eskateko nahi honek aituko balue konbersizio hau. Piskat pena mateitela lahatzia. Eta ez to gazteik eta nola baldatuko dira. Piskat edadekuak, emakumik errazo da bilatzen hondikan, ez bila baina. Eta zuek kanponera joaten zarete, ala ez? Ez, gutxi. Leheno geixo jute ginen da, herrikoekin nahikoa. Herriko fiestetako zeak eta mesak eta gozoze elkanon ze eta danian da, herriko zea betetzen den. Behar bada horregaitik, beste koru baten apuntatu egongo da Itziar, tarteka kanpora joateko eta, Zarauzkoan. Zer uste dut Romarare joan da dagoela, Zarauzko koruarekin. Zarauzko koruarekin joan ginen Roma, bai. Zer moduz? Bai, 5 bat egun ondo. Egin guztize kantatzen pasten ginen, Beretza batian da, bestian da, takalien bai. Bukaeran la famosa Fontana de Trebin juntatzen ginen danok eta pare bat abesti kantatzen gendu zen, da. Oso rekordo no dekau. Guke bai. Bastego juntatzen badua korua bazkidea eta gero ondoren ez gehiago reiten kantuak. Uste dut, bakoitzak bere leku jakina izango duela, ez da? Bai. Bueno, zurea zein da? Hortxe, amitxe. Bueno, hartu lekua eta ze kanturekin bukatu behar dugu saioa? Hoi ama eskolerri. Totorea benetan. Aurrera. Vale.